literaturari oinertzik egoiteko, bakan ateratzen dira. Hienetarik urrunbizi, xurki jaten dute, soineko arruntak ibiltzen, askarki lanean ari, guti mintzo, lusaz behiatzen, goizik ekitzen, saio anitze egiten, maiz irakurtzen, eta beren egiteko guztietan, beren egiteko guztiei, josirik egoten. Eta zer espero dugu erretik, bain zuzen ere, erlea irakurtzen duena, lasterka doa, egaldaka doa. Boskariotan da, libro da, eta deusek ez du baratzen. Oro emaiten ditu, guzien jabe izateko, eta orotan guzien jabe da. Ororen gainetik, erlearen baitan delakotz indar berrikatzen, ontasun guztien iturburuan eta iturrian. Ez du ukantzari izateari begiratzen, baina ontasun guztia esgora gortzaten da, errene. Milazken. Agian badakizue erlean, aldizkarian, beti azalaren ostean, klasiko baten aipamena jartzen dugula, errea dela eta, aurrekoan Virgilioren aipamen bakarri genuen, bigarren egin uste dut Orazio dena, irugarren egin uste diren beste poema batean aipamena, eta laguaren erako, euskaltzein burua galana izan da, ja badaukagu aipamena, baken bizitikan zuzetzu zenien hartuko duguna, zalantzai, ez. Horrein dela, hogeita hamar bat urte, ba, gure belaunatiko jendeak, nini honek, iturraldeek, nik badakin gala izan zala, liburu izugarri gogor bat irakurri genuen. Liburu latza, benetan. Eta liburu hori, marrokiak batek, idazle marroker batek idatzitakoa zen, Mohamed Shukri idatzitakoa zen. Guri, zein bat gauza bezala, ba, Bones eta idazle Amerikarren bitartez edo iruitsi zitzaigun. Eta nik uste, eta niretzat hori izan zen, eta gero, Josemari Troadek bebera gero esango du, ba, sekula ez ikusi ez bezalako paisaje bat erakutsi zigun Mohamed Shukri izeneko idazle. Nor, pensatu behar zuen ordu, kolega Otabar urte, ia zuzeneko itzulpenik egiten etzen garai batian ez da esango nuke ingelesetik ere ezan egiten zuzeneko itzulpenik euskarara eta beti genuen tarteko hizkuntzen mende. Zenek esan behar zuen ordu, ba, olako egun bat iritsiko zala alegia, eta hor kanpoan daukazue eta hartzeko nahi dunak, erosteko nahi dunak, ba, iritsiko zala, Mohamed Shukriren ogi utxa itzulia, zuzenean arabiatekan itzulia izango zan eguna. Askotan, literaturaz hitz egiten dugunean, eta euskaraz egindako literaturaz hitz egiten dugunean, eta ja pasata horreneko kezka eta horreneko larritasun guzti horiek, galde egiten dugu behoren dagoen literatura, erakunde literario baten indarra, eta indarra, esango du segituan, ba, horako itzulpenetan ere badago, edo esango nahi nuke, horako itzulpenak egotia, egin ahal izatia, ba, arabiatikan zuzenean, edo egina izan den bezala, japoneratik zuzenean, eta turkieratikan zuzenean, hor ikusten dugu, hor erakusten da, erakunde literario baten indarra. Eta, esan gabe doa, itzulpenean indarra da horien seinale inguruan ere, idazleen artean ere, indarra badagoela. Ba, gaurko egunean, aurreneko aldizia esango duke, Mohamed Shukriren ogi utxa novela horretarako aurreneko orrialdea entzuteko aukera izango dugu, euskeraz entzuteko aurreneko orrialdea. Arantzazu Royo izan da itzultzailea. Arantzazu Royo hartu zuen gururi adabieraz eta jarri digu euskarara. Eta gaurko erle irakurraren saio honi ba, astraileko aldiz, ez? Ba, abia da emateko, ba,
banik uste zuzena dela, aurren aurrena, arantzazu urbario berak, Mohamed Txukriren, eta ikusiko dugu laster, Elustondok Mohamed Txukriri egin zizkion argazkiak kankarren duela urte batzu, Mohamed Txukriren novelaren lehen horretiak irakurtzea. Beraz, deitu jendeot ilunde honetela, deitu jendeot mikrofono honetela, Arantzazu Urbario itzultzaileari. Lehenengo hasieratik irakurtuko dut, lehenengo bi orrietan. Osaba hilda eta negarrez nago ni, beste neska mutil batzuekin batera. Orain ez dut norbait ez jotzen hauenean bakarrik negar egiten, edo zerbait galtzen dudanean. Beste batzuk ere ikusten ditut negarrez. Gosea du burrifen, lehortea eta gerra. Arratsalde batez, malkoi hori ezin ginengoen gosearen minez. Hartzak miaztu eta miaztu ari nintzen. Oka egin, baina biztu sirripa bat esterik ezin bota. Amak tarteka. Ixo, antrera, hongo baitu. Han hori aukaria du, eta ez du negarrik egingo hori faltaratik. Han jaren bat hori nartek jaten oidik zendiak. Nire anaia berkader ez baitzegoen negarrez, amak. Begira, joko anaiari, horrek ez dit, negarra egiten, eta hi hola. Abdelkaderren horpegira marregulari eta haren begira da galduari erreparatu eta utzi nion negarra egiteari. Laster aztun nuen ordea, haren gandik neure ganaturiko bairakortasuna. Aita sartu zen. Negarrez aurkitu ninduen, hogi esker. Ostikoak eta okabilkadak ematen hasi zitzaidan. Ixo, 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 amaren bihotza jarro duki, puta seme horrek. Jota ere hartu eta lurrera jaurti ninduen. Ostiko karabili ninduen, hankar nekatu zitzaizkion arte. Galtza guzti ninduen. Erbesterako bidean, oinez gindua zela, irikeak ikusi genituen bide bazterrean, eta harien inguruan, hegazti beltzak eta zakurrak. Iratxa zedien. Estelertuak, txarrak, orola eta zornea. Gau ez, azerien mundua bentzuten ziren, nekeak eta gozak inderatzen gituen lekuan paratzen genuen tendatik urmi. Zenbaiti, bidean hildakoak lurperatzea ere egokitu zitzaion, antxe, erori ziren lekuan bertan. Anaia ez turka ari zen etengabe, izutu eta amari galdetu nion. Ama, anaia ere hilko da, bai zera, nork esan dik hilko dela. Osa baitzen, ba. Baina ere nahi ez duk hilko, baixori baino etzeo. Tanjaren ez dituen ikusi amak agindutako okipila haiek. Paraizu hartan ere bazen gosea, baina ez hiltzeko modukoa. Goseak akabatzen egonean, hain putu eta auzoko karretara joaten nintzen. Zahor artean niak agiltzen nintzen, jateko moduan zegokeen zerbaiten bila. Ni bezala zahorretatik jaten zuen mutiko bat topatu nuenan, zarakarak zeuzkan buruan eta esku honetan, oinutxik zebilen eta tarrakatuta zeuzkan jantzia. Honela esan zidan. Hi, hiriko zahorra gure auzokoa baino beha dut, kristauen ondarrak musulmanena baino oparoagoak izaten ditu. Arkintuzaren ondoren, gure auzotik urrunago joaten hasi nintzen, bakarrik nahi zahorretan ibiltzen ziren beste mutiko batzuekin. Egun batez, oiasko bat aurkitu nuen hirik. Gularraren kontra estutu eta etxera egin duen korrika batean. Gurasoak irian zeuden. Anaia berriz, etxeko kantoi batean, kusin baten kontra erdietzan da. Nekez hartzen zuen arnasa. Haren begian di goibelek zaintzen zuten txarrera. Oiasko ikusi hor duko begiak argitu zitzaizkio, irribar egin zuen. Begitartea